hizkuntza bat ondo hitz egitea da komunikatzea edo komunikatu al. Aha. Niretzako euskaraz ondo hitz egitea da, naturala hitz egitea eta errestasunakin hori hitz egitea ez. Niretzat euskara ondo hitz egitea da azkar hitz egitea, gramatika ona izatea, eta pertsona asko ulertzea eta niri ulertzea ere bai. Hitz egiten. Moduan euskaraz ondo hitz egitea niretzat da, bakoitzak ikasi duen moduan hitz egitea. Erderakadarik gabe, noski. Vale, pues nire ustez ulertzen duzuenean eta hitz egin eta komunikatzea duzu eta komunikatzea. Zuk nahi dituzun gauza guztiek esatea euskeraz, ezta? Askotan gauza asko badaude gazteleraz esaten dituzunak eta euskeraz edo hizkuntzaz dakazu edo bokabularioz dakazu eta gustatuko litzaidake euskeraz eukitzea gazteleraz daukaten errestasun bera bentsat. Hizkuntza ondo hitz egitea niretzat garrantzitsua da gramatika eta hiztegia, baina oso garrantzitsua da eroso sentitzen da. Eta adibidez ez kezkatu eta nahi duena hitz egin ahal duzu. Bai ulertzea bestek esaten duena eta bai norbeak hitz egindakon bestek ulertu ahal izatea. Orduan komunikazio horretan oztopoik gertatzen ez baldin bada, niretzako hori da, ez? Helburua eta hori da. Euskara bat gustatzen zaizu, bizkaiera, eta oso gustatzen zait, oso gogorra delako, eta ni uste dut autentikoa eta autentikoena barkatu. Printzipioz, txikitatik jatorrizkoa den euskara hitz egiten duen pertsonarenak. Euskaraz batua gustatzen zait. Agian, ez dakit, azkeneko bolaran Goenkalen erabiltzen den eratara ez. Badakit atzetik Orandul Lertxundi dago eta nahiko ondo lantzen du bizkera eta... Kalekoa edo euskaldun zaharrak hitz egiten duten euskara. Nire ustez batua ondo dago ulertzen dudalako. Adibidez ni naizela Ibarra Tolosa inguru hortakoa, niri gustatzen zait euskara hori, Gipuzkera. Alegia, karo. Nei gustatzen zaiten euskara da nire atxak eta nire ama hitz egiten duten euskara. Zumaiarra dira eta askotan jende askorentzat ez da erresa ulertzia, baina nire ama hizkuntza hori da, nire ama eta nire atxak hitz egiten duten hizkuntza hori, eta gustatuko litzateke behien bezain ondo hitz egitea. Euskara biziduna, onena da. Eta niretzat dialektuak eta euskalkiak asko gustatzen zaizkit. Nire adibidez asko gustatzen zait, jende helduk eta adibidez Goierrin eta hitz egiten duen euskara hori eta natural hori, freskotasun horrekin, adibidez Azpeitiko euskalki ere bai asko gustatzen zait. Mikel Aranburuizketan hitzen duten adibidez telebistan, edo Ondarro eta Lekitioko euskalkik, leku desberdinetako euskalkiek ez da jende helduk daukenen hitzeteko freskotasun hori eta naturaltasun